etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Bueno, ongi etorri Gamerauntziaren udako denboraldi berrira. Seigarren denboraldiko 31. atalean gare, eta ja eguraldi ona igartzen da, ezta? 177. atala guztira, eta dakizun bezala, astelenetan Gamerantziko Twitch kanalian gare, gero naiz irratian, aste arte gauean, gauerdian FM-tik entzuteko aukera izango dozu, eta gero ja, bestelako plataformetan ikusi ahal izango dozu, ero entzun ahal izango dozu. Gamerantzia Euskal Bideojoko zaleen komunitateaka, eta gamerauntzia.eus webgunean, edo bestela, bueno, Telegramen egotenga, eta bueno, bietara sartzia komeni da, karo, edukia guztiz desberdina izan leike. Gamerantzia komentauta, hemen dare Gamerantziko nere bikideak, aritzo direzola talando non zueta, opa? Arratsaldeon, bai, hemen gauz. Zemoduz? Baliotik begire da penigaz, ez? Kalin ezogotina, Bueno. Ordu betetxo bat izango da, eta gero aste guztia eukiko dugu, ematen du gainera bero datorrela, así que ia ba. Horize. Ongoan ez tegotu lan albizterik komentetako, baina bai izan nahiot, Eurokan ikusi nebala Marion film barriz, ez dakit Damian zuk aukerik iduzun, zinetik. Ikusi naban, bai. Txikisak joan izan, eta ikusi ginoen. Eta ez dakit, botazuk, ze pentsatzen da zuen? Niri lehenengoa gehiza guzti daten, hau, lehenengoa bada apurbetolakoa, bada apurbet, horri irakurri zidatez, iritzizdan eta kritikatan, dala, ez, TikTokeko bidizio bat edo YouTubeko sortak izango zirena, enpora guzti zen, ez, etenik hartu barik, geuza pasetan doaz, leku batetik bestera doaz apurbetez, gidoiek agindut eta listo. Eta hengoan bigarrenan, are gehiago, ez, iruditzeate hori zedana, ritmo bat inizule, zer dabil pasetan nola doaz, ez da gelditzen hau. Eta gero dala oso fanservice, ez? Eta normala da bezala. Eta, baina, bigarren hau niretzat ez da izan hainbeste, eta alde batetik eskertu egin dut. Esaten dut, freskoa izan da zentzuetan, zen nik galaxiko pertsonaiak eta hori ez da kontolatzen. Eta berriak ondo esen eta egiten dienak eta orduan, ikusten eban, eta, bueno, bentsaten eban ezagutzen historia batzuk, eta esan dut, bueno, ze kontatzen dozten. Neiko laburra egin jat, beste hola luzetxua bezala pentsatze jat, eta zentzuetan guztara ikusi neban. Egia da, ikusten badozu, lehengoa askoz borobilagoa izango da, ez? Dare referentzia askoz potentiagoak igual. Ez, hemen Star Fox dagoen bezala, bestean dakazu Mario Kart, Donkey Kong, ez? Bastante kaina moten dotzena. Eta ja berabe, ez? Pitxen gazteluanan touden munduan eta askoz gehiago, ez? Orduan, igual, jendia gustorago egongo da. Ez dakit, baina, bueno. Bai, hengoan, nik uste joku gehiago hortu bezala orokorrien, ez? Keinu ekeitzeko eta, eurokoan, lehenko filme horretan, Mario originala, Mario 3... Oso klasikoan, ez? Hori da. Doengoan, naste baten da betanana, epatu duzu moden Star Fox. Askontzat spoilera zelekela, baina, bueno, esan daldugu, Nintendo perak bota bala spoiler harina, Osa, filmi estrena horretik ja jakin gendun, berez, Nintendo Today aplikazioa zuzenien bertan agartu zen. Nik uste txartoen bila, gordeti izango zen apurru gakoa, ez? Azkenien... ez dut uste bainera, ez dakit, ez daue niretzak gidoia ero aldatzen eta horik egiten, da, bueno, hortxe dago. Gainera gogua emote dutzanak, ero ilusio ditzen dutzanak, merezi dago ikustiak, ez? Eta nik uste jenti erakartzeko, ez? Jente barreze zagara, horre... Claro, oin tokatzen dala, ez? Laiztere... Hori espero dugu bentset, egunotako baten iragartzen da ben. Guztu aurrekoan egon nintzen begitzuten Star Fox Zero, hau da, sagako azkenengo bideojokuen hor, estrenezanien olako labur baten bien animazinozkoan eko txukune. Bestri barik, bos bat minutxu edo apurtxu gehiago izango dira. Eta, karo, bidize horrek azken hastiotan gorakada handi sartu da, bez? Jente pila sartu da ikusten, baina Star Fox ezagutu da belako lehenengo biderrez askok. Eta, karo, hori izango zen, gehizen bat, Nintendon helburu honegaz, ez? Baina orokorrien ez da gorrotu zen dutela, bigarren filmi, baina lehenengo irutxate borobi hau eta gidoi aldetik landutxo, hemen gidoi bigarren maila baten geratzen da guztiz, lehenengoan behatzeran, baina ondino gehiago. Eta, baina hori, animazio aldetik adibidez oso kiston maile karagarrize, keinu horretan akordauz, eta, bueno, azkenien Marion salien txat. Netzat antzera, egisa da, karo, hori ez,
zuk dana ezagutzen dozu, nik ezagutzen dut gehiago lehengokua, eta orduan, bueno, beste modu batera, ez? Baina, bueno, zuk esan dozun bezala, gidoia ez da fantasia bat, da gidoi bat, dana erakusteko aitzaki bat, eta, bueno, guai. Hori da, eta ja, Star Fox ikusitxe, beste kenioren bat edo beste badau txikitxo bai, baina Star Fox ikusitxe ja beste danakaz ben Nintendo beste frankizionek danakaz zio zer gehiago ikusten azten garen, sinema munduen. Bai, nik uste dut bere garaian, okeres baldin manau animazioan eta hola Final Fantasy eta zizien, ez? Lehenengo tarikoak Bai, holan. zinera saltu egiten. Eta gero igual geratu da pixkat pero ez dakik gero Japonen igual egingo da ben, ze hori oso tipikoa da, ez? Japonen ekiston egurra eta gero igual kanpora begira gutxiago egitea. Ez dut, animetatik badakit badabiztela, ez? Live actionak eta danetik egiten, baina zuek uste dozu bueltauko diela, bideojokoen mundutik adibidez japonesak, ez Nintendo, baina beste estilo hori, serioago hori, pelikulak eta egitera. Nik uste badagola, ez? Pikachuren detektibo Pikachu hor dago, Sonic hor dago. Baina tan adi oso cartoon rollo hori, ez? Ja, hori bai. Resident Evilen pelikula behin ziren, baina, es que ez toka zer ikusirik, ez da git. Bueno, Resident Evilen kasuen baien dira animazionizko filmiek, jokuetan girotute dauzenak. Benetako live action horrek alden dutxe ziren, beste historizoa kontetan bien, guztiz berdina. Baina badauz bideojokuenak, nahiz eta tauzen girotutu edo oinarritute bideojoku zehatz baten, bertako personizia jartzen da bez, da horregaz, eurin historia aparte bat. Txukunagoak, ez? Erdi kanonero. Txukunagoak esati igual asko da, baina, bueno, entreteni garretzeko, horre txiko dugu. Joder, Resident Evil pelikulak ez dauke zer ikusirik. Ez. Lehengoak zauzer, bi puntu hartu, ez, jokutakoak, eta venga, hori ja muerte. Eta hori izaten dut, igual baldin baduka kanonian engantzatzen dan zehose, bueno. Nik falta motatzitut pixkat. Ez, pixka faltatzitut ezatezuten bezala, ez? Pelikula horiek, ez dena izan elduagoak, baina bai serioagoak dianak, egin dianak. Bai, maitasun gehiagoa zen jauzunak, ez? Ez da maitasuna beste Landers, segun unao Mario igual maitasunak egin dala pelikula. Esango nuke adibidez, Cyberpunk, no lo san jo, serie beti azten zait. Bai, Edge Runners. Edge Runners, naiz eta puntu hori bazaukan animazioa eta historiataniko helduga zan. Azken finean, Cyberpunk jolazan bezala, ez? Haia nik pixa falta zaizkit seri batzuk edo pelikula batzuk igual horti jotze genak. Ematen dago, ez? Izan bia dela edo animazioko bat umientzat oso potxolada bat, edo dana akziokoa. Nik uste da debide nahiko txegoan dizela hona heldu hauek, gero hobeto kerra hoen je, baina bai, bat ez anime munduen igual. Eta oin, hau dara ipatute, karri behar da igual Street Fighterren, ez? Film barrez, horreko nik uste gendule bigarren trailerra, hor live action bat abizeitzen Capcom egaz batera, bueno, jokuek ez guztiz, baina nahiko errespetetan. Eta, bueno, itxura komiko, ez? Apur bateaz, bai, ez da guztiz seriz esango dugu. Bueno, ia zelan datorren hori bai, uste dut, datorren urterako, aurten ez da inzerretan da, baina... Bai egon dia gauza asko, Hola, pentsatzen jarritzaz, Assassin's Creed eta, baina... Silent Hill pelikulak hor dauda. Zelako flojo geratu dien danak nire ustez. Eta askotan bai, igual, edo alde batetik ez egitzea gaitik kanona, edo saiatzea gaitxi gehiagi asmatzen, o eskeztak idue. Kenden komentatzen justo hasi baino bibingetu lehenau, Elden Ringen pelikulari buruz, ez? Eta igual, enkajatzen dago hemen baitxa oso ondo. Hori klabia izango da nire ustez. Batez ere daukan fan guztia gaitxik, ber zer egiten da zon, horrekin. Ikusi harko da, nola ateratzen dan baita ere, Aziratean oinarri bezala Elden Ring zerbe potentia dauka, baina gero beti ez da arraza izaten zerbait ondera matea. Eta gainera justo irekia izan da, lako irekia izan da. Ja, hori da, baina bueno, The Witcherre mundu irekiko horrelakoa da, ez da genero berdina, baina mundu irekikoa da, eta ez daukat ikusita, The Witcherren seria, baina entzondio jandea ondo, eta Fallout ere... Literaturati da, osea, novelak dare, bai, Ja, hori, beste movida da, bai.
Eta gainera narratiba Elden Ringena justo, Bai, ez? ez da Dulzena. errezenetakoa. Bai, Elden kasuen Alex Garland izango da zuzendari zen, eko zuzendari potentia dela, eta esaten da bena gaitzik tipoa jokuen oso salia da. Orduan, Vale. bueno, azteko, ez, abia puntu moduen ondo, gero ja beste gauz asko ketxartu urte leke, baina, bueno. Ba, bai. Euneko eun. Vale. Ba, ez dakit, zeu ze gehiago baldin badoko bestela hasi geinke. Hori da. Hale ba, kereta. Bai, esaten... Albistea! Bueno, Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. aipamen bat aritzi bala hasi aurretik. Bai, esan. Bai, ez justo zitale komentau dago eta grazia egin dozt. Komentatzen dago txatian, ez? Elden Ringen pelikula ez bada ulertzen, ondo egin da bela izan da. Hori kontutan izan. A ber, igual, ulertzen da kaka bada, ba, igual ez. Hori ikusiko dugu. Puntua dauka, bai. Bai. Bueno, Elden Ring alde batera utzita, aurreko astean komentatu genuen justu lau A Games eta Deep Silver argitaletxeak bertan gauzatuko zen Xbox First Look saioan Metro 2019 aurkeztuko zutela, eta hala izan zen. Azteko datarekin hasiko gea, ze urte honen bukarako anuntziatu dute, hori bai ez dute data esakturik eman, beraz, albiste ona 2026an izango dela, albiste txarra, oraindik egutegian ezin dugula eguna jarri. Bestalde, logikoa da bezala gaur egunerako, generazio berritako bi konsoletan, PlayStation 5 eta Xbox Series zein PC-en aterako da jolazta, beraz, konsola edo generazioa zaharrak atzan utzita. Ez du beti arrastratzen dizun puntu hori ez du emango jolazak, grafikoki eta teknikoki. Eta, erakutsi duten aurkezpen eta trailerra ere tartean sartu dute, erakustera eman dute laugarren metro zahako laugarren edizio hau nola izango dan. Lehenengo berritasuna, protagonista aldatzen zaigu, ze orain arte Artion izan dugu aurreko 3 jolasetan protagonista, baina oraingoan ez da izango, oraingoan arrotza, ingelesez The Stranger izena duen pertsonai izango du protagonista bezala. Trailerretik ikusi dugunez, badirudi, zerak bere iraganak pixua handia izango dula, storytellingean eta narratiba guzti horretan, eta gainera halako ematen du gauza haurtzaroan bizi izan zituen gauza misteriotsutan eta oinarretutan goala, ez? Asko amesgaiztoak emate dute izandakoak eta bere bizipenak. Eta alare, naiz eta ikusten da trailerren, ez? Gomidatze dizu YouTubera jun eta han ikustea. Lehenagotik onena gamerauntziako albistera pasatzea, landarrek idatzi deuna, ze informazio gehiago daukazute, eta trailerra ere bertan daukazute. Eta ematen du, hasieran trailer zinematikoa da, eta gero gameplay erakusten da, gameplaytik ikusten dugu mekanikaldetik ez dula oinarrien, metro jolasaren oinarria dienak aldatuko, da, shooter, lehen pertsonako shooter bat izango da, eta betiko bezala metrok daukan beldurrezko puntu horrekin, eta badirudi justu trailerran bukara hartan ikusten dugun, nola esango nuke, pasarte hori gameplaya danean, baina ikusten dugu berriro ere Moskuko metroetara itzultzen dela, ze gogoratzen badezuten Metro 2013, Metro Exodus izan zen metrotik kanpora kokatu zen historia. Beraz, oinarrietara itzuliko gara Moskuko metroko pasadizo itxi, angustioso, beldurgarri horietara. Beti bezala ez, metro alde batetik dauka beste gizaki edo aurkarien kontrako tiroketak, baina baita ere mustroak ere hor daude, azken finean mundu postapokaliptiko erradiazioaren
erruz sortutako mutanten aurken beharko du borrokata. Eta ero beti ez dela, ez? Errediozakin kontu zibileko geha geure ekipamendua babestu beharko deu, armak eta ikusten dira armak diala alako mundu postapokaliptiko batean aldenek gauzakin egindako arma diala, gaur bizitza realekoak imitatuz esan daiteke. Eta, bueno, jolasak egia zan itxura oso dauka, erakutzen ez grafikoki bastante potentea ikusten da. Nik kuriositate aldetik, eta ez da izuok esperientzia o gauza berdina sentitu ez zuten, Lander eta Damien, baina nik lehenengo aldiz justu bukareko parte hori metrora sartzen ikusten denean da, horra arte ikusi nuenean, banakilako metroren trailer ikusten nahi nintzela, baina esan baziaten Stalker zala, sinistu halko nun, porque esan deuna ez, The Stranger horren iraganeko gauza oso paranoikoa, pixet Stalkerreko gauza paranormaloi gogoratu zizkiaten. Bai, nik uste dala baten pentsau, biletan pentsatzen dozu, ez? Ni metro ero Stalkere bi imagina batera etortzen jade. Eta gero, berezia da, ez? Ukrania jarri uste garatzaia bietan. Gero bentsa sati handi bat. Stalkerren Ukraniara dia, laua games. Eta hone uste dut Ukrania eta Malta, ez? Oker ez baldin banago. Bai, gero berez aipatzen da, ez du izoia nazioartekoa dela, leku danatako garatzaileeki ez, baina berez sortu, Fora Games hau Ukrainian sortu zen bai. Eta ikusten da, ez? Badagola rollo lokal edo kultural bat bai, igual jokuaren izaeran ero itxuran. Ez que niri beti gogora izan dozte, bata bestia. Bueno, itxura oso ona. Aurreko metro oso duze grafikoki potentea zen, eta orain, zirakoa oso trailer cinematografikoa da, beraz horretan ezin dezu oinarritu, ze jolazan esperientzia olako ez dalako izango, baina gero gameplay erakusten dutenean, nik uste grafikoki bati iluminazioa oso ondo dagoela egina. Bai, hori metro danatan azken finean, eta Exodus eurrekoa benetan VR joku bat zan, ez, metrona, uste desala oso ondo urten, nik bentseten nahiko iritsi txarrak entzugotaz bere inguruen, baina Metro Exodus, hirugarren joku izango zana, gaur egun beho oso ondo ikusten da, hartze oso, ray tracing egaz, edo ray tracing barik be bai, argiztapena eta ikaragarrese dire. Eta honegaz, moten du laugarren Metro 2029 honegaz beste salto bat, ez? Txikitsu bada be, emongo da bela. Eta aurkezpena behintxet, benetan ikusgarri ze. Metro jokuek, egizea zentsu baten apurut errepikakorrak edo surta aldizela. Aurrekoak ez zauduzek apurut aldatu ziman hori dana, metrotik bertatik alden dute, kokaleku irekiz hauek eta zabal hauek eskatzen bazen, orduan hor aldaketa handizek egote ziren. Baina bezaldetik hori ez da, metro noinarri zen metroa bera da, eta horretara buelteti eta horretan sakontzi ebe, ez dut uste benetan kantzeko da benik, inor kantzeko da benik. Ni beti guztia izate ez, hori, epatu egun helen, zelan ekipamendue, zain jubi erdan, batez be, ero igual, ez da horren beste sakontzen, baina idei oso ona da, dirue dizela balak, ez? Eta hor dekogu, apurbete borroka hori, ez? Balak gaztetiena, edo gero salerosketan ibiltzeko gordetiena, aldozuz bala obiek erosi moderno hauek edo, eta horrekaz mingiz abetxe duzu, karo horrek diru egalize dutxu bai, bala gehiago egalize dutxu ez. Horretan gitxo sankontzi ebe guzteko jaten. Baina, bai, nik uste azken urtiotan metro biegatu dela batez ez zuterrean, eta beldursko jokuen artien zaga kako baten, eta honegaz paraitzi posgarrizea benetan. Kuriosoa, Deep Silver argitaletxea, justu hau ezaguna entzaize azken egunotan ibiltzen nahi naiz, eta ja historia principala pasatu eta Kingdom Come Deliverance biana, eta han ere ezagunuke argitaletxe berdina dela, beraz. Neiko jolas potenteak ekartzen ari da azken urteetan, ez irutzen metro hau goti baterako nominatua izan daitekenik, ojala, alda baldin bada, baina nahiko argitaletxe potentea. Eta bat ezagunuke Europakoekin lan egiten dutela, ez? Txekeria Errepublikakoak dira
Kingdom Come Deliverancekoak, Warhorse Studios, eta hauek esan dugunez, bueno, Ukrainiarrak, Malta, eta beste toki batzutakoak, bai. Bueno, kontuan izateko argitaletxea, beste lugu. Bai, zalantzari barik, eta zuetin izun azkenien, bai argitaletxik, bai berak estudizok, geuse oso potentiak erakutsi zen deus azken urtiotan, eta holako oinarri bete ukitzi bertan, zatin jozu, ze momentuten batu dire, ze momentuten egon da horren bestein jar, ba, bueno, la Polonian bertan zemat estudia dausen adibidez, hor inguruen, zemat ibili dizen indarra hartzen azken bi hamarkadatan esango dugu, gehiago bai, igual. Eta jo, holan biziri jarraitzi eta gaur egungo bideojokuen munduko egoera larri zen, horako joku potentik ez jarraitzi, bueno, gora ipatzeko hain nungo zalantzari parik. Eta ez ditugunak entzuten askotan ekartze ditugun albiste txarroiek. Gero gongo dizela igual bai, baina... Osea, egongo dia, nik uste ez dela zerbait partikularra estudio batzutara, zerbait endemikoa dela garapen estudio gehienetan. Baina, bueno, egia da batzuk atentzio gehiago ematen digutela ze zifra handiak izaten dialako. Baina, bueno. Ba, holaxe, abenduan ezaten, joan. Urte bukara etorreko da, nik esango nuke gabonetako kanpaina edo aprotxatuko dutela. Azken fina, pentsatu GTA iraian ateratzen da, ez? Esango nuke, bai, etxurri zen espadan, irailerako dauela agartzen. Baina bai, horre be... Tarte bat utztean nahiko dute, bazpare, eraz... Bai, estos den harritxuko urtarrierako bezpada benizten, edo apur berandu horako betiko lezez. Borroki dau agenda horregaz, egutegi horregaz, dantza bada, azkenin. Osa que... Horregaxe. Hori da. Urrengora pasatuko da? Bai, etxi bai. Osondo, kasu honetan Bandai Namco argitaletxeak Dragoi Bolaren Xenoverse azpizagaren atal berria iragarri dau. Dragon Ball Xenoverse 3 datorren urtean argitaratuko da, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series konsoletan. Eta, bueno, aurkezpen hau Dragon Ball Games Battle Hour 2026 ekimenean egin dabe, Los Angelesen izan dan ekimena asteburu hontan. Ere, bai, aberiak 18 eta 19. Eta, bueno, askoak espero bezala, urtarrian ezagutzera emandako Dragon Ball New Game Project H1000 proiektua da Xenoverse 3. Bai, ez dakik gogoratzen dozuen, egon ginen komentatzen, batez ere protagonista nola zeukan oso itxura arraroa, niretzat eskasa, baina, bueno, pasala itxura dan ez. Toriyamaren azken proiektuetako bat, azken egindako pertsonaietako bat, ezta? Eta horrela, Son Gokune sortzaileak irudikatutako pertsonaiak eta, bueno, kokalekuak biltzen die bertan jokuan. Okeres baldin banago, haue jokua gertatu, bueno, gure kanon garaia, ez, Gokun garaia baino 1000 urte, ez da izen bat beranduago gertatuko dan historia bat izango da. Eta, bueno, berez, gehien ibiliko gan lekua eta izango da oinarria danandako, izango da West City iria, mendebaldeko iria. Ez dakit izango dan azkenean animeko mendebaldeko hiri berdina, ez? Azkenean txiki-txikitatik Goku horren bueltan ibiltzen dana. Eta etorkizuneko bertsioa, gertuko da Xenoverse 3 honetan. Baina nik uste bai, bela bertako, ez da oso horren beste kokaleku ezagun, Capsule Corporation. Bulmaren iria, ez? Bai. Bere erakundi bere ogoitzan nagusiz egon gara hortik, baina bestela alako hub moduen funtsioneko da bela. Euroko Xenoverseetan olako oso esan, bakutxe gendun gure base edo hub hiri moduko bat, ez? Eta bertatik ibiltzen ginen, beste jokalarezik azberretaz, ezkenien online oso bideratute dausen jokuet dire Xenoverseak, beste pertsonaizeko guz bertatik bebai, misioak hartzeko aukeri dekogu, orduen, irudiz egaitzik bentzete moten dugu, hori areagotu handitxungo da bela, ez? Beste maila bat egiko da bela jabonek, zebroketan nahiko txikitzu zen. Baina, bueno, ez teko itxura txarra bez, ezkenien Dragon Ballako, ez, Toriyaman irisek beti zen dira oso erakargarrizek, diseinu aldetik, oso berizizek zen dira, eta hori ikusti bideojoku baten tabaina handi zen, holan bada behintzet, itxela izango da. Hori da, iaz gero zela sentitzen den, ez, jolasterakoan.
hori Great Saiyan Squad taldeko kide izango da, gure protagonista. Ikusi ginuana gaitik ez, eta gero irudietan berriz bideoan ikusten duguna gaitik, ematen dago Great Saiyan hau azkenean ez da Son Gohanen superheroi alderdi hori. Hori da, bai. Moten da horren oinordekoak edalako zer izango dizela, ezta? Hori da, holako rollo bat. Eta hori da, gainera ustot, ez banago okereta urtarrian ez, komentatu ginuana, da gizaki bat da, ez da Saiyan bat. Claro, ja izango dire, Saiyan oinordekoak bai, imaginita, alko dire bilakatu. Bai, Super Saia edo alko dire izen, baina berez gizaki moduen, ez? Kontuten hartuko dugu, segurenik, gero igual egongo dire desbertintasune bai. Aspaldiko Dragon Ball Online jokuen, hau 1000 urte berandu agarretzala, hor uste dut, bizek panatuta gote ziren Saia, Son Gokun eta Vegetan, ez? Oinordekoak izango zirenak, Saia moduen hartze zirenak, eta gero gizaki normala begote ziren, uste dolako oso zer zala. Horren igual ametik biolan joko da, euskalo. Eta gizaki normalak boterean antzekoak ziren jokoan? Nik uste dut, gero, ez da kaioken, ez? Kaitoren kolpea dalakoak erabiltzen biezela, olako gauzetxuek eukitzen biezela horren aldetik. Okerspana bilen, Zurrumurru da bentzet, hartu da bela Dragon Ball Online horren historiz ez, apurbetzen. Nahiko testu inguru eta girotxe berezitxuk eukitzen bazen, nik uste dut, guai egon lehikela hori bereskuratzea. Eta Zurrumurruen arabera, Xenover Zero honek, H1000, ez, proiektu honek, hori sartuko eban. A ber, bai, narratiba aldetik be interesgarri izalik, ez? Ikustia nondi nora joan dien gauza guzti horrek, eta saltzen badabe, perfecto. Bueno, aurreko Xenoversetan egin bezala guk pertsonaia sortzeko aukera egongo dela pentsatu leike. Ez da, naiz eta euki hor berezko definitutako hori. Azkenean, Xenoverse titulua borroka jokuak badie, baina badauke bideojokotako RPG elementu nabarmen asko, ez? Orduan, naiz eta arena edo borroka joko horrek euki, espero dugu personalizazio eta ekipamentu eta gauza horretarako lekutxua eukitzea, ez da? Pero igual lekutxua baino gehiago. Bai, eurokoatan zan, azkenien denboran bidatzen zen dule, da orduan, Dragon Ballako protagonistak ezagutzen zen duzen, edo bilauek, eta eurekaz entrenatzeko aukeri eukitzen duen. Apurbe da, Street Fighter 6 beholako historia modu bete ikutzen eman, jote zinen Street Fighterreko zure pertsonai sortu, eta Street Fighterreko beste borrokalarizekaz, euren mugimendu ikesten, eta gero eukitzen duen, hori zure pertsonai sortu, eta mugimendu horrek apurbet horregatute, baina pertsonai desberdinen mugimendu ikitzeko aukeri. Eta Dragon Ball Xenoversen be holan zan. Eta gero, oso kompetitibora borrokara bideratutako jokuak izaten dira Xenoversak? Ez, azkenien mugimendu horrek asko dire horren txetauek izango dugu, horren besteko desoreki egon lehike. Hasta bela horretarako balizo. Horretaz gain, ipatu dugu zen RPG elementu horrekaz gero maia segoteko aukeri da, zure pertsonaizen estatistikako betzen zoaz. Horren, klaro, alde lehiako edo kompetitibo horrentzat ja desorek asko eta dazta egokizena izeten. Zango dugu. Vale. Zalantza bat, bi ontzat, ni naiz Dragon Ball zaletua, eta egia esan naiz ibili Dragon Ballen jolazean. Xenoverse hauek izaten dira, adibidez, erratzen aipatu izan degulako Dragon Ball Fighter Z dela betiko borroka joku Street Fighter eta hauen estilora bidimentzioko gaur egun pixat irudimentzio bi tardiko hietakoa da, edo bestera bat, porque noiztet uste ikusitan haula borroka irude, baina pertsonaia zure protagonistan atzetik edo kamara. Bai, azpi genero horreri detxeako arena fighter, anime fighter, ez? Zaten dire simpletxu hauek, nun. Dikosuz horren beste borrokalari, Dragon Ballako gehienak esango dugu. Karo, dana dira oso antxekoak elkarren artien, danak animazioa partekatzen da bez, ez? Normalien, borroka jokuetan, personaia bakotxak bere animazio, bere mugimendu, bere dana frame, data guztiz edekie. Honetan ez da horren muturrera heltzen. Nahiko simplia hau dire, eta hori zen, borokorrien kamaria atzin kokatzen da, edo sorbaldatik, olantxe funtzioan da. Vale. Bueno, eta aipatu dozula, Aritz,
jaialdian ikusi dugun gauza igual txulonetako bat, nire ustez da, Dragoi Bolanen ja baseren bideojokuei buruzko berritasun batzuk esan dituela, bai, ez? Arc System Works taldean Fighter Z, aipatu duzen Fighter Z maitatuak, beste borrokalari berri bat jaso dau, Dragoi Bola Daima animean ikusitako Son Goku Super Saiyan lauren eraberritutako bertsioa, alegia, hau gogoratzen baldin baduzue gustu dela, ja erdi gizaki, erdi osaru eta hile gorriakin nola, ez? Hori da, bai. Hori da transformazio hori. Ja, dala bai, egia esan nik enean ikusten, ja, orduan Dragoi Bola. Naiz eta aurrekoak asko ikusi. Baina, bueno, bai, ez, identifikatzen ditu gauza horrek. Eta apirilaren 22an estreinatuko da ordainpeko eduki gehigarria. Orduan, ja, seguramente hau entzuten dozunerako argitaratuta egongo da. Gainera, Dragon Ball Sparking Zero, Dragon Ball Sparking Zero Super Limit Breaking Neo da. Hori da, Super Limit Breaking Neo da, espantzioan izena, bai, esuntxira. Flipatzen, ja. Batzutan, moten dabe, kizu detergentien izenak. Guztiz, bai. Izaten diela brutalak, jode. Kingdom Hearts B HD Remix, ez dakize 2.2. Oxyaction Plus, total. Eta, hori, ONP, Super Limit Breaking Neo izeneko espantzio bat jasoko dau udan. Eta gero DLC erraldoiak eukiko dau 30 borrokalari, Gohan Aitona, Gohan originala, esango dugu, Tau Pai Pai, Satan Bio Txiki Aita, originala baita, Super Amazazpi edo Vegeta erregea aipatzen die. Eta pentsatu, Vegeta erregea esatuz aitza, ez? Aitze hori da, bai. Hori da. Pertsonaien itxura aldatzeko 20 aukera baino gehiago, 4 borrokaleku, Jainkoaren jauregia zein Dr. Kamaixoaren etxea ikusiko ditugu, eta Limit Breaker Journey ditutako modalitate berri bat. Bai, harritxu batez borrokalekun aldetik, bero pertsona ize, bale, asko dire Dragola originalekoak, Dragola GT-koak, ez, apurbet. Trantzako zagunek, baina igual borroka joku baten ez zuzenak hasikera batetik ikusko. Baina borrokalekun aldetik bai, harritxu ez dizelagoen jainkoan, ez, Kamisaman jauregi hori, edo Dr. Kamaixoen etxie, dizela segurenik Dragoi Bolako, ez, girotxe edo leku ezagunenak, asko jota, asko gaitzik. Bizitatuenak, bai. Errez. Horrek ez egotia zikeratik, pila harritxu ez, justo ez jokatu Sparking Zero honetan, gaiten kaitzi lau honetan enasi bile, baina hori espero neban zikeratik egotia. Bueno, DLC ateratzeko eskusa daukate. Ja. Bueno, bai hori da, eta gero horrekin batera, Dragon Ball Xenoverse Big Feature Saga Chapter Lau DLC bat ikusiko da udan, eta, bueno, emoten dau, izango dela jokoaren azken eduki gehigarria. Esaten da benez egileek. Bai, azkenien pentsa Fighter Z beraz, oindala 10 urte ez, beratzi urte uste dizela. Igual 10 urte. Gitxeo. Baina, bueno, ja denporatxu bedeko la jokuek eta alan da be jarraitzen dugu, ez? Eduki gehigarreze jasotzen eta geuse piloa jasotzen, baina bestalde dekogu Xenoverse B, hau dala 2016koan, bai 10 urte deko zela, eta horrek gelditzu barik jarraitzu dugu DLC-ekaz, personaizekaz, borrokalarizekaz, ez? Azken urtietan kaleratu dizen Dragoi Bolan gauze berri danak jasotzen dizen deuz Xenoverse Bik, eta izan, ez da justo nire jokurik gogokoena Dragoi Bolan unibertsan munduen, baina sale piloa eta arabiltzai piloa dekoz. Saldu da bez, hasta kere betonena. Ja, eta, bueno, esan duzuna, 8 urte dauzka Fightersek, eta, bueno, jokan DLC-ak etaratzen, fenomeno. Eta gero, bai, Xenoverse kamar, ditzu. Joder. Bai, askotan dinosu, zenba joku dauzen Dragoi Bolanak eta astiri gelditzen eta bar, gero dauz hor pare bat, geldizenak jotazu, ez? Bai, mimatzen dituela, ez? Bai. Eta gainera gero ez egoten oso garesti. Ez da git, mentzat interesante. Claro, azkenien nik uste da burro plana hori dela, ez? DLC-egaz, oinarrizko joku hori oin merkez altzia, eta gero dekozuz batezu esena berzen kasuen, tosenaka DLC, da neba dozu, hor dekozu tiri bizteko. Bai, nago behiratzen hoin, Steamen, karo, Fighter Z Edition originala erosten boz ez dakize, dare edizio batzuk, askoz garestiagoa, baina dago 184 bateko deskontuakin, 10 euro baino gutxiagotan, Fighter Z. Bai, suposatxo izango dela, justo jaialdi honegaitzik, ez?
Bai, baina borroka joku bezala, ez? Nahi da benak eukitzia eta ikusita, bueno, daukane errekazta eta sortzi urteetan jokane fuerte martxan, eta gainera jakin da oin urtengo dela Xenoverse, bentsa beste pare bat urtean hau izango da emoten dago, ez? Borroka jokua. Bai, hori golantz izango da, azkenien bi aldietatik banatute, bai Fighters egaz, bai Xenoverse egaz, bize dizela borroka joku, baina esan dugun moduen nahiko desberdinek, golantze jarratxiko da momentuz. Eta, bueno, gero Sparking Zero dabe bai, Xenoversen antxeko hau edala, bai, bueno, baretxo hau. Ez da aukera txarra, Ez da aukera txarra. Ez. Eta justo horren inguruen Dragon Ball Games Battle Hour honetan, jaialdi honetan, txapelketa be jokatu dire joku honenak, eta, jaro, hor bildire ja maila handiko jokalariak ikusi gure baduzunez, jokuko aukerak, noraino heldu leiken jokalari bet, hor deko zuez finalak eta bar ikusteko, nahiko txuloak, lehen goizine gonez ikusten apurtxu bet, eta hori, ikusgarrizek, baina pasada bat, flipetako da. Hor, igual, arrazoia ere bai, ez? Atal kompetitibo hori dau izanik zehamateko, ez? Urteetan zehar DLC-ak ateraz eta biziki mantentzeko logika duka, ez? Bai, gero, arazo bat bemoleike, justu norbaitek aipatzen da bena txatien, aldo zule pentsa, bueno, jokue amaitzen da benien, edo ja DLC-ikaz bukatzen da ben momentuen, orduan txerosko dut. Eta, gero, ez bukatzi inoz, hori bepaseleik ez, eta jo, betiko, behin betiko edizioa ez, Definitive Edition ez dakiz zer, da gero hortik ordu batxetela, beste DLC bat. Hor gabi zentzuten behar, The Witcher riru dalako kasu, ez, dintzule, bueno. Ja, eroziote, nire jokue danagaz, eta urte batxetera, beste goza bat keiza da, bueno. Onerako da txarrerako, alako gauzek behi ikusten duguz. Eta, antxekoa pase da, ondorio itzen batxu urrengo albiztera goaz, Dawn Keeper bideojokuegaz, oin dela ja urtetxu batzuk estrenesan bideojokue, 2022 okerespan hauen, baina DLC-ek eta eguneraketak aurrera jarratzen dabe. Kasu honetan, behintzet, posteko arrazoi bet edo posteko eguneratze badala aipatu behar dugu, ze euskeraz egotera egaro da, ofizialki, Game Dauntzi alkarteko Peñat Ramoski diek itxuli hostien. 5.0 eguneratxegaz batera ditu dabe gure hizkuntzia, Dawn Keeper. Ezagutzen baduzue, biziraupen eta akzio abentura neko txulogoa da, oindela, pasan urtien ikarri gendule irratxaiero niri buruz berbaitzeko. Eta aipatu behar dago, Bipin Beats garatzaileek komunitatien itxulpenak ofizialki gehitzeko aukeri eskatzen da bela, hordekie crowding, ez, dala itxulpen plataforma bat, hortik zure hizkuntzie gehitzeko edo proposatzeko aukeri dekozu, eta, bueno, bere bidaltze dutxu estestu danak, eta hortik, itzultzen zoaz. Holan ikusti dugu beste hizkuntza batzu bai, katalana, portugesa, turkiera, hainbat hizkuntza gaitzu dire, salien eskutik esango dugu. Eta hori dela eta, aparteko esarri instale barik, Dawn Keeperren menu nagusire jozkero hizkuntza natalien, euskeri eta honek beste danak aipatu goguz, komunitatien itxulpena tartien. Guzti date ez lan daben, askotan, hor dekozu, edo dire itxupen ofizialak edo ez ofizialak. Eta ez ofiziala badire, aparte ez, mod bidez edo instale bihar duzu. Hemen, joku barruen dauz ofizialki, baina argita garbi adierazten dabe, salien itxulpena ditzela. Hori uste dute, bastu izan aldetik, txalotzeko dala, ez, oso ondo. Eta, bueno, gauzapilloa hor testu nahiko txudikon joku bedaz, azken finean ibilko gara gure, bueno, mehatze lanatan ibilko gara, bai aldi berien, Tower Defense estiloko mekanikatxo batzuk bedeko zela saleik ez, gure kupula bat, ez bestu bihurko dugu planeta estarra lurtarretan. Eta hor duen, hor, hobekuntzak, interfase, testu nahiko txubek zen interfaziek eta deko guz, ez da rol joku bet, baina badeko bere mamitxu testu aletik, hor duen, horre peinati eskerrak endabel lan agaitzik, ze testu nahiko txu itzultzeko lan auki deu. Eta ganera, guneratze honegaz ez tabe bakarrik euskiri gehitzu, eduki berrizek be heldu dire, eta horrek itzultzeko lanabe hartu behar zen dugu peinatek ez. Azteko, martxoan iragarri bien multijokalari modaletatiek ofizialki implemente dabez bertxinio egonkorrien, oinartien jokalarizek beta bertxinioek asprogetako aukeri euki dabe, baina gana guztot urte luzez ibildizela honetan. Eta azkenik multijokalari hau gehitzu dabe ofizialki ez bideojokuen. Tokiko naiz zareko joko mota lehiakorrak zein kooperatiboak ikusiko dugu Dawn Keeperren. Adibidez, lehiakorratan, 4 jokalari osatutako bi talde bi aldire bat abestien kontra, eta tokiko multijokalari zen kooperatiboan, 4 jokalari bilko dire alkarregaz, orduen hor
oinartien egon ez dizen, ez, modaletze batzu dire, oinartien gu bakarrik bile gara, erronka desberdinei burutzen, edo bestela baliabide batzuk, ez, lortzen besterik parik, baina ongoan ja beste pike, beste lehiakortasun puntu bat gehitzu dutxi bideojoku hori eguneratxo negaz. Multijokalariz ganera guztiz doako da, kasu honetan ez da inungo, ortainpeko teletrik ez bez, eta are gehiago, plataforma arteko partidak gehitzu da bez arduradunek. Ez dugu aipatu, baina berez Downkeeper ordenagailuetan zein Xbox Series eta One kontsolatan jokatu lehik eta bizitan dago euskeraz, eta bizitara aldu da baitze, multijokalari eguneraketa hau. Dinoenez, zurrumuru aldetik, laster PlayStationen da Switchen ikusko dugu, ia altzen dan, eta holan, plataforma gehiagotan bekuko duen beste joku eta euskeraz, ez da bola bat pestxarto. Osake, ia. Bukatzeko, bai egon da ordainpeko eduki gehigarri bet, bi benetan, galdutako zaindariak izeneko ordainpeko pertsonaizek edo mehatxarizek gehitzu da bez. Justo, nik aipatzen ebala, ez, pasan urtien ingen duen analizize, berez Downkeeper originalien esango dugu, bi pertsonaia mota egon zirela, oso desberdinik elkarren artien, bere sukutsu ekitzen bienak, mod bidez, begote ziren beste pertsonaia ofizial batzuk, baina bai nabarizan, bai egertzezan, anistasun falta hori, pertsonaia gehiago falta moten ziren, eta, bueno, bentsete, infiltratzaile eta pizti esaine ditzen, jokalari mota barrizek gehitzu dita bez, berezko abilizizekin, berezko aukerakaz, eta hauei lotutako soinu bandak, kupuletarako maskotak, misinio barrizek, tanetarik gehitzu da bez ordainpeko telezionegaz. Orduen, dinotena, naiz eta ja urte batzu deko zen Downkeeperrek oso bizirik jarraitzen dugu, komunitatien zein garatzen aldetik edukipiloa ikusten da zaintzen bimetan da bizela, eta nire asko guztia den, joku originala. Eta ja bakarrik aitzaki honegaz, euskeraz dago gehi mutuko jaraizek eitzu dabe, beste aitzaki betez, barrio gotetako, eta ikusteko ja zer moduz dauen gaur egungo bideojokua. Bai. Esan ezun bezala, aukera paragabea, euskeraz ofizialki atera da, gainera eduki berriakin, alde batetez multijokalaria debalde gehi adabakia, ordainpekoa, nahi duen antzat, eta nik uste tala aukera hon bat aprobetxatzeko, eskertzeko zeharik bipin bitz garatzaile berari beti izaten duguna, ez? Eman utzi aukera komunitateari itzulpenak sartzeko. Zure jolasari plus bat emango diote eta zuretzat normalean ez da zeltasun handirik, kropdinolako plataforma eta aprobetxatzen zu. Eta bestalde, bainati eskerra baita ere, ze bakigu lan erreza ez dela izan, tekstu bastante zaukalako, eta beste jolas bat lapikora. Beraz, nik uste 2008 ere nahiko potente hasi degula, ze azken jolasa ekarri ditugunakin martxa honean goaz. Bai, ja Euskal Gabinameko gazbakarrik hainbat sartu dugu zerrendan, baina aparte, egon dire, urte hasikeran itzulpen proiektu potentiei abukatu izenak, Sifu aipatzen duen aurrekoan ez, niretzako kristona dela, hori euskaraz eukitzi lujoa da, gero Superwoden ez, aritzuri asko guztien atxule, Naughty Gnomes, hainbat eta hainbat bideojoku egon dire, eta urte bentsen potente hasi dugu, eta plana potente jarraitzi da, bai. Eta, hau esan da, nahi baduzue, albiste laburretara goaz, badauz, egunotan, gogo asko eta polemik asko piztu da besan gaitxu, bai, ez? Justo lehen guardia aldera gamelu saiokoak, ez? YouTubeko katekoak partekatzen bien bidizotxu bet, zelan aipatuz, zelan egunotan aurkeztu da ben, Neo Geo AS Plus kontxolia, hau da, 80ko hamarkadan, ez? Estrenesan, kontsola maitatu, desiratu eta berezize. Espadakizu da, Neo Geo arkade jokuetako, bideojokuek mugitzeko gaizan kontsola japoniarra, oso garaztizela bere gara izen. Nik, uste kendute erakusketak eta lako, ez? Bideojokuen dendak ez dutela sekule santan inun ikusi, ez dut ezagutzen hau ikidea ben inor. Oso garaztizan, oso gitxi egote ziren, jokuek preciso oso altu eukitzen bian. Eta, SNK enpresie batu da Play On Replay, zehazki, marki egaz,
kontsola eraberritu hau kaleratzeko, berez, azaroren 12 merkaturatzeko asmoa dekie, eta aipatu behar da, gaur egungo kontsola askok, naiz eta ofizialak izen, emulaziora jotzen dabe, ez? Euren bideojoku klasikoak mugitzeko. Adibidez, hordeko Nintendo, bere NES zein SNES Mini sekaz, kriston arrakasti eduki bien, aldi baterako estenen ziren, baina jokuek emuletzen bidezan, gainera gotezen aukeri bebai, ez? Apuru trasti eta apuru saltzia eta kontsoli egaz, are ROM gehiago sartzeko, eta alako guzetxuek. Bueno, Neo Geo barria, ez da olako izango, kartutxokaz funtzioneko dugu. Erabilerko dugu kontsola originaleko kartutxoak, mando barreze dakarre, oza, itxura klasiko duen mando barreze, baina, bueno, berez, euki bagen duen kontsola originala, gure kartutxo sarrak erabiltzeko aukeri euko dugu. Baina ez da horretara mugatzen. Berez, iragarri dabe, joku sarran edizio barrizek egongo dezela, hau da, kartutxo barrizek kaleratuko da bezala. Momentuz 10 bideo joku aipatu da bez. Metal Slug, The King of Fighters 2002, Garo, Mark of the Wolves, Big Tournament Golf edo guk ezagutzen genuen moduen Neo Turf Masters Golf jokue, Shock Troopers, Samurai Shodown Boss Special, Pulstar, Twinkle Star Sprites, Magician Lord eta Overtop. Igual azkenengoak ez dire horren ezagune gure aurtien, baina beste danak dire, bueno, arkade aretotan ikusi dugu zen joku mitikoak, oso mitikoak eta oso maitatuek. Orduen, alde bat dinozu, halako, ez, lujo txube da, eukitzie, horren deskiratu izan kontsola bat, jokuek erosteko aukerie, baina igual, polemiki bai batu behar dugu, presio aldetik datorrela, ez? Kontsoli bera Neo Geo AS Plus hau 200 estreniko da, ez da aztakeri bet, baina, bueno, azkenien badakigu, bildun basalientzako, ez, geuza berezitxu edala, orduan, bueno, 200 onergarri ze. Arazo dator bideojokuen aldetik. Kartutxo bakoitzak 80 euro balizoko deuz. Bueno, zen balea da jokua, ba, 80 euro. Gaur egun. Hori da, ez dakigu ondino berez, pentsena jot, kartutxo bakoitzak, kaja bakoitza, ez? Geuza berezizekaz, etorko dela bilduma salientzat, hori pentsena jot, arte liburuek eta alako gobizek dekotezu buruen, ikusko dugu. Baina, bueno, azaroren 12 arte itxaron biherko dugu, ba, ikusteko iazlan datuzen Neo Geo AS Plus honen jokuek. Egize da hori, aipatzen dutena, bilduma salen artien, jenti oso posi dago, azkenien, betiko kondaire asko kontsola gaiu beti zen da, eta jentiek, por fin, azkenik erosteko aukeri izetie, askontzat kristona da. Baina, bai, egoera kasu oso berezi bet, eta iazlan urtetan jakien. Suposatzeot, ez da bezala asko fabrikeko, oso, ez, tirada mugatu duko da bela, baina ia. Norbaitek txatean, norbait erabiltzaia txatean ondo dio, 80 euro, eta hori espekulazioan aurretik, prezio ofiziala. Ikusi harko da, ezoteian ongo jendea, akaparatzen, hasiko ala, eta baki guzti. Lander, aberrondo ulertu izudan, eta gure entzulek bai. Ez du emulatzen, hori argi geratu zait. Hardware originala erabiliko du? Edo izango bat zerbait tartekoa. Gaurrengo hardwareakin emulazioaz dena, baino gai dena irakurtzeko. Bai, tarteko oso zer dago. Dinoena gaitzik, ondi doko ez da bezehaztu guztiz, baina bai ongo diro bekuntza batzuk, Skylineak sartzeko aukeri, ez? CRT retro monitoran horrek lerrotxuek esango dugu. Ongo dire, hainbat gebusatxu izango zirenak, emulazioan parte esango dugu, baina emulazioa izen bari, hardware aldetik ingo da bezenak. Orduen bai, tartien dau, tartien kokatzen da. Bale, eta ero bestea, 80 euro, bale izateko, bai, izugarri da, nire ala irutze zait. Baina, karo, gaur egun kartutxoa fabrikatzea, ezkenok ez dizu fabrikatzen, sortu ardezu produkzio linea bat horretarako bakarrik. Eta, karo, horregatik, gaina, egiten batzu, produkzio linea bat atera barbazu horretarako. Edo, zerbait, nahiko artesanala tirada txikia baldin bada. Eta baina, esan bezala, tirada txikia baldin bada, logikoa prezio altuak izatea. Izan bat zen emulatzaile bat, eta kartutxo, OSD-en oinarritzen da, SD txartelta oinarritzen den kartutxo bat, merkea izan beharko luke. Baina, karo, ezkain gauza nitxozkoa izanik. Eta kartutxoak, horrek uzitugu pinpila batekin, erraroa da. Oso arraroa da, eta nik uste garestia horregatik da.
ikusi harkoa. Lander esan duzun bezala, jolas bat, o konsolat oso mitikoa izan dana, baina ia inok ez duna zautzen norbait izan zuna. Ze bere garaian esan zuen bezala oso garestia zen eta laukatuk permititu zezaketen. Eta gaur egun ere igual bai. Bai, onda ikusten da beli, berez Europan ikusten da esan, ebaiko presizoak gaur egun, kartutxo originalanak, eta hor dugu, Metal Slug originala $250, batzuk 500, bueno, tanetarik hor, mugitzen da. Azkenin badino egune, oso gitxi egon ziren, berez ja garazti ziren, jaro, gaur egun, bigarren eskuko merkatu hau, zoratzeko da. Ez dakitzetena, tirada barri honegaz, ez dakit, berez, kartutxo barri honek funtzioneko da ben kontsola originalien. Suposatxo baietz, berez, ilu gertuko zuela, baina igual deki eso zer diari, pez. Baina, bueno, honegaz, karo, azikeran, ikusko dugu presizo normalien, suposatxo, baina aldi batera, tiradi bintzat espada ben areagotzen, eta igual ez da bengo, auskalo, presizoak goraingo da bez, egituen. Esan beharra dago, konsolea bera oso politxa dela. Bai. Dago retro estilora guztiz, volumenan hori, incluso, botoi eta ruleta eta movida guztiak dare oso retroera eginda, kartutxoa bera sartzeko. Eta da, bai, kolekzionismo nostalgikoen dako elementua. Gero pentsatzen dut be, mando hori arkadiena, nahiko gogorra izan beharko dela. Eta gero bai, kartutxo esa parte emoten dago daukala aukera sediak eta agertzen di hori USB bat eta SD batzuk eta ez dakit USB-an mandoan dako, emoten dago bai, controller online bat, baina gero memory card bat badauka, ez dakit exactamente zen bat espazioko izango dan. Si gero gotezan berez, bai, aparte CD-ek aipatuz, Neo Geo CD gotezan bai, eta suposatxet joku horrek mugituko dauzela gehigarri horregaz, imaginita. Bai, eske memory cardra, geratzen basate fotograman, ikusten da memory card, eta gero RAM 16 kilobyte. Osea, ez dakit hori dan, o zer. Bai, esate dut. Karo, baldin bada gauza bat dana, esuk esatu esuna, oin emulatu leiken gauza bat, eta hori dana nostalgikoentzat, dana kolekzionismorako, askotan zingo da presio ego. Eta joku asko ganera, gaur egun saldu etxen izena, bai, Metal Slug, hor justo norbaitek txatien aipatzen dugu, Metal Slug sagilen portak orokorrien nahiko eskasak izin dizela, baina jode, badeko guz, gaur egun Steamen adibidez, Dotemuk iniko hainbat port, eta ber, euren arazokoiko da bez, baina nik uste dut nahiko gano asko dizela, eukitzeko jokuek digitalien, kartutxo originala, ez bez. Karo, aukeri dikugu, zuzenien SNK-ari erosteko joku honek orden. Bai bada, oso nitxoskoa, oso nostalgikoan txat, joku danak ez da oso lan, gaur egun, baina, bai Metal Slug, bai King of Fighters, hor bai kesla gogeko bertxinoak eta alakoak, gogo asko euki behar duzu erosteko, eta batez be kartutxa gaitxik ordaintzeko. Aipatu behar da ganera, esan zu oso politzia dela, eta bar, egongo da bertxinio normala, baltzien, originala izango zena, baina gero aparte egongo da beste bertxinio berezi bet, zuri zen, oso politzia dela, bai. Baina horren presizoa ja, ez dakitxe baiztatu da, baina suposatxeot garestitxoa izango dela. Bai, Bixak erosi behar. Bueno, amatik urte batzutara, seguru, bueltan etorko jatzule diru, salduz gure eskin ezkero. Hoxe galdetzen, Joan, Neo Geo beti beltzai gogoratzen dutela eta txuria inoiz atera altzan, baina ez ematen dugu edizio berezi izango da. Orduen hori, oso gauza berezi eta, a ber, eske, ez dut jakin inoz, ez dut ulertu, Nintendo Xebastaban jarraitzu bere kontsola klasikoan, bertxino eraberritu horrekaz, edo beste hainbat enpresa ezken finien, Bale, ulertze dut, gero joku horrek barriro saltzeko asmoa eukitzi, gaur egun plataformatan, isopien, edo PlayStation Networken, eta hor dirutxu bat atara zeinke. Baina, azken finien olako kontsola bat da, hori nostalgikoan txat, oparitxunen bat edo beste hitzeko, eta beti saltzen dira ondo, Super Nintendo Mini da honek agortu txizien segi duen. Horren Sebastaben jarraitzu, Game Boy zekaz, Nintendo 64, olako guzakaz. Eta Neo Geo honek behen boten dugu bideo hori jarraitzuko da, bela? Ez da asko salduko seguruenik, baina ez da asko fabrikeko, orduen. Horreka bat manten duten, nik uste dut nahiko
produktu bideragarri eta erakargarri zeizela. Ez dakit, ia bestiek behanimetan dizen honetara, Bai, bere berriz norbetera altzeak esaten du, bera Neo Geo hainbeste ez dula berotzen, baina Genesis kontsola izango alitz, tentazio handiegia izango lukela erosteko. Landarra esaten duen bezala, ez? Segurazki, horrelakoak aterako alituzke beti ukiko lukete merkatuan, ez eta prezio garestia jarri izan. Baina, garo, animatu inbertzea, eta kontsola hauek egin zituzten konpainia asko ja igual ez daude gauza horietan ere pentsatzen, hortaz. Bai bada egizek, gero goten dizela, hori retro kontsola honek fabrikatziez arduratzen dizenak, adibidez Playon hau, ja berez aditu da, olako beste hainbat produktu indeuz, retro kontsola, kartun edo euren estilora hardwarea preste, da orden, badauze horretara bideratutako enpresak, orduan beti dauz, ez, elkarlanak etxeko aukerak eta alakoak. Bai. Eta, bueno, apurrete Neo Geoaz jarraitxute, baina kontsoli bera alboratute, SNK-ak beste iragarpen bat egin deu, Metal Slugeri lotuta dagoen beste iragarpen bat, 30. urteurrena ospatzen da geur, eta horretarako webgune berezi bet jarri dabe martxan, eta bertan, hainbat proiektu barri eta berrabilatziek aipatzen dire, ondino ez dakigu zehazki ez, zer ikusko dugun, zer ingo daben saga mitiko negaz, baina, bueno, espero dugu joku barriren bat, igual, bastakitz, ikusentxunezko ekoizpenen bat, alako gozatxuek, nik usteote jauziko ditzela. Eta ia zaintzen da, Metal Slug nik usteot, batez bezartxuen artien saga mitiko honetariko bat dela, maitatu honetariko bat. Eta azken urtiotan ez dagoen benetan, ez ebez horren inguruen, dogon dire, euren joku originalan edizio barrizek, askotan kaskartxuek, edo agertu dire beste jokuetan keinu pare bat eitzen kameo moduen. Orduen, nik espero 30. urteurrena ja badala, ez? Apurbete sagi berriz hartzeko aitzakizea. Eta ia zer ikusten dugun. Gatza izango da, garai, originalan estetika, ez? Pixel art super zainu hori mantentzi, gaur egun enpresak ez da horretarako, hor diru eta legin asko joaten zan, ez dago moten, baina holan zan. Baina, bueno, zer txukun ikusten dugun SNK-an aldetik. Jolas, mitikoa, bere garaian pilar eskartu nula, PC nibiltzen itzen, ez dakit emulatzaile originala zen, baina ze arkadetan, ni oso txarran itzan Metal Slugen, baina pila gustatzi zitzean. Eta, garo, arkadean dirua juteko zea bazan. 5 segundo, Zulo bazan, bai. Eta, karo, ordena joan, nahi zenun bezala jokatu altzenun eta horreatik esker. Baina bai, jolas mitiko bat oso divertigarren, nik uste, oaindik ere oso ondo funtzionatzen duen jolasa. Estetikoak ikiztana izan da beti. Hori da. Eta bere pertsonalitate propio daukana, alako tiruen plataforma eta umore puntu hori daukana. Eta ere holandarak esan duena, pixel art hori oso zainduaz daukan bere garaian. Eta polita izan horitzake ateratzea berri bat, ikusiko dugu, eta 30. urteurrenak inabar zer egiten duten, agian remasterren bat edo ateratzen dute, edo berriren bat. Baina, bueno, nik uste horrelako jolas bat historia markatu duna bideojokoena merezi dula zerbait gehiago. Aipamen edo web horri batez haratago. Bai. Japoniarrak oso sale dire honena, dator urteurrenen bat, eta iztetxo webgune bat, ilustrazio pare bat, eta listo. Espero zergitxo gotia benetzen. Fiziko. Bai. Eta, bueno, saia zikeran egon gara, aipatzen, ez? Filmiek, bideojokuen egokitzapenak, ez? Lan, ingerra hartzen da bizen azken urtiotan. Eta justo gaur, lehen aipatu dugun Elden Ring horren kaleratze dati ezagutu dugu. 2028ko martxoaren 3 estreneko da Alex Garland den film hau. Hor aktoriek ezagutu izen dugu, ez dakigu datu askorik, baina, bueno, gauzatxu pare bat aipatu da bez. Baina ez da From Softwareen bideojokuetan oinarritzen den egokitzapen edo film bakarra izango. Horregaz batera, Fromek eta Sonic Bloodborne animazio filme bat iragarri dabe. Ez dakigu apenas ez ebez, atxien Jacksepticeye eduki sortzaile ezagun dauela dakigu, bera izango da ekoizlie, Lyrical Media ekoiztitxigaz batera.
Lyrical Media espausun ezagutzen, bilida, bideojokuen mundu sartun da, adibidez Death Stranding Mosquito, animazio filmi prestan da biluntxo momentuen, gero Valor Mortis, edo The Chinese Room taldien urrengo jokuen ekoizpen lanak burutzen dabiz, badeki, bideojokuen munduen zer edo zer esateko, baina, moten dugu urrengo proiektuan dize, Bloodborneen animazio filmi hau izango dela. Ez dakigu nos estreniko da, ez dakigu zeitxura hauko da ben SSBs, baina bai badakigu, helduentzako zuzendut egongo dela. R-rated hori, ez? Mature rated ezagunez hartu dutxia. Normala dela, Bloodborneen moduko bideojoku batentzat, dakigu moduen Fromen joku askok violentzia maila altu ikutzen dabez, eta justo Bloodborneen girotxe aldetik be, ez? Beldurre, girotxe Lovecraftiano hori, ez da adintxikiko entzat aproposena. Deite jakona terror psikologiko. Hori da. Kontutan izan bia da. Eta filme baten, pentsen nahi dut, horregaz tope abilko dizela. Gauza kondo ditzen bada besan bintxet. Osak eia, egize da asko, Bloodborneen jokuen beran, argitapen barri baten zain jarratzen dugula askok. 2015-etik, PlayStation 4-en estrenesan, bere arazotxuekaz, batez behar rendimendu aldetik. Eta, Fromen bideojokuen, gorakada honegaz, hor gabizia PlayStation posterako, edo PC-erako, igual gaur egun ez da horren resa PC-erako lortxie, baina, zainutako bersinio barri bete gotia, horren igual film honegaz, bai ikusten dugu, baina, momentuz zain geratu birko gara. Justu, erratzea ziren esaten una, ez? Mario eta hauek estilo honetakoak ondo daudela, baina batzutan falta ezaten ditutela zerbait helduaguntzakoak dianak, Edge Runners pixkat izan daiteke, ez da bere parte Japoniaren animean berezitasun horiek bazuzkenak, baina historia alduena zan, hori desde logo. Eta, Bloodborneenak, zira batetan estetik usten heldutasun eta zeholetasun puntu horretatik kanpora dagoen animazio bat izatean. Nik uste ambientazioa perfecto datorkiola alako anime ilun bat egiteko, historiaren ikustet oso daukala jarnameko historia guztia. Gero, ejekuzioa izango da abernolakoa dan. Baina, nik uste, imaginatu nahi dut, From Softwarek permiso eman badi egiteko, kalitate minimo batetaz bermatu beharko zietela, From Softwareko. Gauzi da, goratu behar dugu Bloodborne berez, ez da la Fromena. Zorina da. Amigo. Baina, alan dabe, pentsen nahi dut, ez? From jaba dabil, igual bandai gaitxik, igual beste batzu gaitxik, baina nik uste ja buruz sartun dela egokitzapenan, ez? Ikusentziruzkoan munduen. Ze gogoratu, ez dela bakarra. Elden aipatu dugu, Bloodborne aipatu dugu, baina hortaz gain, Sekiron, ez? Bideojoku egiten da beze bai, Sekiron No Defeat, eza bideojoku filmia, animazio filmia. Aurten estrene behar dena, justo oindala azte pare bat jaso gendun bigarren trailerra. Niri berez, lehenengo aiaten horren beste guzti, baina bigarren agaz ja guztiz arrape hostia. Baina egiz dabe bai, Sekiro errezago edala, ez, moldatzeko. Azkenin, aksinioa da nagusi, batezbe borrokak eta, ez, alakoak eki, samurai arteko, monstru arteko borroka horrek. Horren erreztxu hau da hori film batera erutie, Bloodborne baino esango nekenik. Bai, Sekiro errez dago izango da Bloodborne baino, bai. Historizoa bera linal hau da, berez. Zaiena irutzen zaitena, hasiena aipatuzuna, Elden Ring live action batera ematea. Claro, eske live actionera ematen bazu, igual borrokak eta ez diain espektakularrak, gehiago jokatuko dutela nik usteet, Miyazakik zeakin. George R.R. Martinekin sortutako unibertsu horretako historia bat gehiago izango dela, propiamente Elden Ringen potentea dana, historia ere bada, baina borrokak baino. Baina, nik uste pozgarria dela. Aipatu ditugun hasieran bezala Mario, Sonic, Pikachu Detective eta guzti hau eta azkain, arlo haure egotea, ez? Pixatel du hauentzat dela. Espektro guztia egotea. Eta gainera ematen dunez, kalitatezkoak. Ze Mario, esan zute, igual bigarrena etzaizuen beste gustatu, baina pelikula ona dala. Baki Sonic ere jende asko gustatzen zaiola, Pikachu ere jende pila bat gustatzen zaiola.
Gero seriek eta euskau The Witcher eta Fallout eta ondo daudenak, eta igual falta zaizkigu, igual animazio ilunago hauek izan daitezkenak, Edge Runners hasi zena bere garaian, baita igual ez zelaizke, aztu zen League of Legendsena nola zen? Arcane. Arcane ere pixa helduagoa da, eta bueno, oin etortzen diana Bloodborne, Sekiro, eta live actiona izango dana Elden Ring, ikusiko dugu. Eta Zeldare horti da bilena, ez dakigu noiz, baina... Berez badeko dati honeko. Data bauke. Eta gotazazpiko apiri ezin leke igual. Uste dut untxe iragarri da bela grabazioaz bukatu da bela uste dut okeraz. Bai. Ja. Eitu? Ni normalien Zelda gaztakitxe, Fromera buelteta izango neko erokorrien egokitzapen honikaz eskorra gartuko nitxela, baina ilusinio pizkat badekot. Suposatxo tamian, zu horzi bizarela, zuri behi ilusinio purbetengo dutxule, solako guztiek. Zerekin? Zein? Nio Fromen egokitzapenakaz, Bloodborne, Sekiro, Elden Ring. Bueno, egia da hori, Bloodborne ez totela ja ezagutzen, eta Sekiro gutxi bilen izela. Elden Ring, bai, gustako jaten ikustea. A ber, itzen da ondo, baina eske hemen beti izaten da, Ileiki oso gaizki, pero oso ondo, eta normalean ez da egoten erdibiderik. Orduan, a ber. Egia da, azken aldixan gehiago zaintzen dira olako gauzak, eta esperantza pixka badaukat, baina, a ber. Horitxe honek izan dire, gaurko albiztiek. Oiniko eskabiz olako gauza potentikaz, baina ia atorren hastietan ja bideojoko mundue apurruete berotzen hasten dan. Udan, sartunde, nik uste baietz. Eiruan, arteko eirua gertuatzen azten danean, ja... Apirilek egoten dire aurkezpenak, Udara begira nik uste dut berotzen azten dela asunto. Bai. Osa, hori ze, nik uste dengoa azken bi saioetan nahiko lasaitxu garela, baina urrengotik aurrera egurren ibiliko garela. Hori da. Oso ondo, mila esker entzuten gozaten guztioi, eta datorren hastian berriz. Udako denboraldia, badakizu. Hori da. Eskerrik asko den hori. Agur.